Bueno, egoera zai hauetan bi aukera genitun, hemen Hiruran da beste leku askotan ebai. Eta zan, edo etxi, edo aurrera berira jarritako pausuak eman. Guk, bigarrenan alde indeu autua, eta esan berra dago, gustora gaudela indako pausuakin eta ilusio handiakin gaudela. Bueno, lehen esan deten bezala lantalde bat osatu deu, eta esan nahi deu lantalde hoi irekia dela. Nahi duen guztiak gugana etortzea dauke Hiruren alde lan egiteko. Dana gonbidatuta daude. Bueno, Hirura azkeneko urtetan biztanlea bikoiztu ditun herria da, eta gure zerrendare bada horren isla da, batzu betianik Hirurakoak gaude, beste batzuk azken urteotan etorritakoak, danak hiruratarrak gara gure zerrendan, gure zerrenda bakarra da, Hiruratarra ez osatutakoa, eta pentsatzen deu Hirura gobernatzeko bertako jendia gobernatu behar dula, eta ez kanpotik datozten horiek. Hor bada, partidu politiko bat, zerrenda bat bialdu duna, etxeta, oso ponpoxo, Hirura ez du ezautzen, baino hiru argazki jarri dituzte, Hiruranak, eta jartzeu Hirura lo primero. Bueno, esan bertzaile hori di, Hirurakin bakarrik goatzeiala hauteskunde egunian. Eta gutzat Hirura atzo gaur, eta 23an izango bala lo primero. Ilusio garaia deu, eta ilusioi zuekin konpartitu nahi deu, talde berria gea, talde gaztia, jendian laguntzare noski beharko deula, baina nik pentsatzen dut, eta gure zerrendako guzti pentsatzen deu, danon laguntzakin eta gure ilusioakin aurre atako deula Hirurako udala, eta Bilduk gobernatu behar dula Hirurako udala. Batzar nagusitako ere Bilduntzat eskatzen deu bozka, pentsatzen deulako normalizazio eta bakea ekarriko den ziklo batean sartu gehala, eta horri bultzada emateko honena dela Bildui bozka ematea batzar nagusitako ere. Bueno, Gorkak esan du bezala, krisialdi orokor eta gor batean bizi garela badakigu. Horregatik, baliabide ekonomikoak zentzuz erabiliko ditugu. Ez dugu xosik xautuko aurrez hausnarketa sakonik egin gabe. Zorionez, talde lana izango da gurea. Guztion iritzia izango da kontuan hartua. Horrela jokatzeak akatxe leku gutxiago uztea dela pentsatzen baitugu. Jada badira martxan dauden proiektuak. Etxebizitzei dagokionez, badaude bi proiektu garrantzitsu. Bat, Xarekaleko etxebizitza tasatuei dagokiona, eta bestea Zabalgune proiektua deritzona. Azken proiektu honek, udalaren esku uzten ditu gutxienez, babes ofizialeko 45 etxebizitza eta 45 tasatuak izango liratekenak. Udala berak kudeatu ditzan. Inguru giroa ere zainduko dugu. Agenda 21 baliatuz. Hondakin eta kontsumo jasangarriak bultzatuko ditugu. Trafiko astuneko arazo bat ere ikusten dugu Hiruran. Eta hori konpontzeko gure esku ditugun baliabideak jarriko ditugu mahai gainean. Diputazioari egingo zaio zuzenean horri buruzko eskaera. Gizarte zerbitzuei dagokienez, udalaren eta herritarron artean dagoen tartea murriztu nahi dugu. Elkarrekin konfidantza sare bat egin behar dugula uste dugu. Langabetuei formakuntza eta lan mundura sar daitezen laguntza eskainiko diegu. Berdintasunaren alde egingo dugu lan, begirunean eta errespetuan oinarritutako bizitza nahi baitugu Hiruran. Gazteek ere aukera ezin hobea izango dute udalean eta udalaren erabakietan parte hartzeko. Hirugarren adinekoak ere ez dauzkagu ahaztuta. Gainera pentsatzen dugu beraien jakintasuna eta esperientzia baliatu beharreko tresnak direla. Aurreikusita dagoen egoitza berria ere alden modurik onenean baliatu nahi dugu. Kultura eta kirol arloetan berriz, partekatze lan bat jarri nahi dugu martxan. Bertako eta beste kulturen arteko elkar ezagutza, beti ere aitorpenean eta errespetuan oinarritua, mugimendua bultzatzeko ezinbestekoa da herritarren inplikazioa. Herritik mugimendua sor daitezen akuiluranak egingo ditugu. Gure kirola, xarea, hain zuzen, suspertu nahi dugu. Ez bakarrik ikur abstraktu bat izatea.
Gure abia puntu eta helmuga euskara dugu. Zaindu beharreko altxorra. Horretan, UEMak berak lagunduko digu. Herri euskalduna izatea da gure nahia, erabileran oinarritutakoa. Helburu hori lortze aldera, beharrezko politika guztiak jarrituko ditugu martxan.